ikusi nituen. Ez nuen bat ere ikusi, uin apar eta kaioan egada baino arantzago. Durangoko ibarrera joateko, itzasegia utzi eta mendiak zeharkatu behar nituela erran ziraten, baina akiturik nengoen iluntzelako. Aintzira baten alboan, argin batek ostatuak eman zidan bere txolan. Enema azpazak eta gari hogia, bere gazta eta ardoa irentzi genituen, deuz ere sekien Begardoak eta eresiak zer ziren adierazin nion nik, monasterioko predikoak gogoratuz. Berak, elezar bat kontatu zidan trukean. Behin batean, zaldun baten bere zaldi eta gaizoa akabatzeko gupidarekin, haintziraaren alboan utzi zuela eta urte askoren ondoren lekura utzi zelarik zaldi berbera aurkitu zuela gaztetu eta indar berritua.